izena Eneritz Iparragirre da, Azpeitiarra naiz, 24 urte dazket, eta ikasi dut informazio eta merkaturatze turistikoa. Hori egin da gero, eukien aukerie, Leonardo programakin, Toulousea juteko hilabete bateako, eta bertan frantzesa landu, hasteko, ni honitzen turismo buleguen Toulouseen bertan. Animau benetan viajatzi gustatuzako nahi. Bi aukera dilako, osea, dozen uno azken finin. Eitezu viajau eta lana. Erdi mailako ziklo formatibo baten dut. Nola eraman enpresa bat gure kontutik edo baitaren nola zuzendu jardinero talde bat edo helburuak bete india. Ni eukidoten esperientzia gaitxik, lanbide heziketa publikotan nivel altua dau. Ni egon zen ikastetxia mintzat, ikusi dut jendeak zerixo hartzen dauela da asko ikasi leikela. Ikasketak egiterakoan emakumea izatea ezustan arazoak ekarri. Gaur egun beste banaz, ez dau desberdintasunak. Nire lana emakume bat egin leike, edo gizon bat, ez dau desberdintasunak. Emakumeen dako animatzeko, etortzeko eta lekua dauela hemen euren dako. Altzaringintzako goi mailako zikluen pixka ikasten da altzaringintzako produzio eta montaje lanak ikasten die, bai? Teorian eta praktikan. Diseinatzaile industrian moduen nik ikusten dituen guk ikasitako aspektuek asko aberastuko zitula. Lanbide heziketako eslogan bat esan beharko banu, esango nuke dela praktikue eta lan munduekin dauken harreman zuzena. Akuakulturako goi zikloa egin nuen, orain lanean ari naiz, zikloari esker. Ikusi nuen praktika batzuk lortzeko bide bakarra zela. Esperientzia horrek balio izan dit gero lana aurkitzeko momentuan. Batxillerren izan da ez badaukazu oso argi karrera batekin nahi dezula, ni ziklo batekin hasiko nintzateke. Txikitatik gustatu izan du zitzaiten. Eta gero nola ez den dukan oso gauz bat oso zaila o asko kostako zitzaiten ikasteko gogoa, erabaki nun probatzea ber gustatu zitzaiten. Gero asko gustatu zitzaiten. Eta errex eman nula bi kurtsok. Zaki nola oso gustokoa nun, eta niretzakoa oso aberasgarria izan da. Aukera eman ziguen praktika egitea kanpoa juteko, ni Suezian honditzen 3 hilabete. Ni honditzen Audin tailer baten. Esperientzia onda, polita izan da, ondo hartu ikue, eta jendia oso jatorra. Lanbide heziketa hartu nuen ikasketak zirelako gehiago bideratuta lanpostura begira, ez? Eta unibertsitatean ikusten nuen zela oso teorikoa, niretzako interesgarria zen edo garrantzitsua zen, lanpostu batera joan eta behintzat jakin nondik jo behar duzun. Nik hemen barruen egiten duen lana, gida lanak izango zen, talde bat hartzen du, turista asteburuetan gehien bat etortzen dena, baina aztien ziere eskola umiak, jubilau taldiek. Nik inako moduluei esker, nire lanak ero topo doten lana gustoko da. Ez ditxusukuntza naiz, lasarten bizi naiz. Ikastetxekoekin harremana mantentzen dut, eta kursoak eta olako gauza daudenean normalian apuntatzen naiz, interesatzen zaitelako, nire mundun pixka erreziklatzea eta gauza berrik ikastea edo gogoratzea berriro. Arazoren bat baldin baduka lanian ere normalian honea etortzen naiz, deitzen dut. Ni gaur egun nago Zarautz Kirol Elkarteko idazkaritzan, idazkari lan egiten. Ikasketa bukatu genitunean eskaini zigoen Leonardo proiektu bitartez atzerrira juteko aukera praktika egitea. Nik nola bi goi mailako zikloa indituten nire gomendioa bada goi mailako ziklo bat itia gaur egun zalantza hori dakana, batxillerra bukatuta zein goet. Nik adibidez, nik argi dakan, nik nahi nun praktikotasuna, nik nahi nun lan merkaturak gehien hurbiltzen zaitun zerbait ikasi.